Kaixo, arratsaldeon, eguraldiak laguntza ez badu ere, gaur, beste behin, Bilboku da, txistulari bandaren bidaide lagun eta gurekin hemen gozatzen egoteagatik. Baita ere, badakit, egon bazaudetelako, streaming bidez, jendea kontzertua ikusten egoten da, iritsi zaigu, horren berri ere, eta zuei guztioi ere, eskerrik asko, gurekin egoteagatik. Gaurkoan, atzo, Iruñan izan ginen, eta gaur, Nafarroako goi mailako 3 ikasle ditu gurekin, Beñat, Aitor eta Maite, eta eurekin egingo dugu kontzertua. Beraientzako, esperientzi berri bat da, formazio unean garaian daude, eta interesantea bezain beharrezkoa iruditzen zaigu, eta horregatikan jarri genduen martxan abian hitzarmen bat ikasleak gurekin astebete batean programa bat prestatu eta kontzertua egiteko aukera izan dezaten. Decía que hoy alumnos del Conservatorio Superior de Navarra, Beñat, Aitor y Maite, están con nosotros. Ayer dimos este mismo concierto en Pamplona y hemos preparado básicamente un programa en el que hay evidentemente música navarra, música de autores navarros, música de hoy en día y música antigua. Y con todo este cóctel, hemos preparado el siguiente concierto. Hasiera eman diegu Zorpekoa, musikari gazte eta txistularia eta konpositorea den Jago Astiazaranek egin ziguna 2018 urtean Zaharrak Berri izeneko proiektu baterako. Eta orain jarrituko dugu Bedaiorekin. Bedaio ingurutxoaren inguruan, Josi Ignacio Ansorinak egin zuen horrelako lan polit bat, eta hemen ikusten ditugu ingurutxoa bera, minuetoa eta hainbat dantza uztartuta, ederki gainera. Ea gustatzen zaizuen, Bedaio, mila esker.
Mila esker. Eta oraingoan, hiru ikasleak, Maite, Aitor eta Beñat, jarriko ditugu txakolin doinu herrikoiaren inguruan Jose Maria González Bastidak idatzi zituen variazioak edo jotzen. Vamos a interpretar la obra Chacolín con sus variaciones que escribió José María González Bastida. Prestatu? Eta ikusiko duzute, zeinen txukun eta zeinen dotore joko dituzten bakoitzak bere variazioa. Eskerrik asko. Jarraitzen dugu bailablen kolekzio batetik ateratako 3 doinu txiki eskaintzen. Hain justu, Eduardo Moreno, director de la banda de música de La Guardia,
gran compañero, amigo nuestro, hace un par de años creo yo, pues nos quiso regalar una colección de bailables. Eran 5 creo en total, y vamos a interpretar 3 de esta colección, concretamente el vals, una habanera y una polka. ¿Qué podemos decir de esta colección de bailables? Bueno, ciertamente no mucha cosa. Son géneros de baile, de romería, pero que quizás por la forma de escribir y la melodía de cómo está presentado y plasmado, pues sí que se nota que está escrito por un no chistulari, músico íntegro, director de banda, y bueno, la forma de escribir suele ser diferente. Ea gustatzen zaizuen, balsa, ¿he hecho algún chiste? Bueno, íntegro me refería a que no solamente, bueno, en el sentido amplio del músico, integridad. Bueno, pues música de Eduardo Moreno, vals, habanera y polka. Eskerrik asko.
Eta jarraituko dugu Bastan izeneko obrarekin. Tomas Garbizu, musikari lezotarrak idatzi zuen obra hau, eta noski, Bastango mutildantzaren inguruan dabilen obra bat da, eta gero, txistulariak hainbestetan jotzen ditugun minueto klasiko edo alkate soinuaren estilora idatzitako beste doinu batekin ere agertzen zaigu. Esta obra de Tomás Garbizu, Bastan, evidentemente está recreada o está inspirada en la mutildanza del Bastán y después pues trabaja también con un alkate soinua bien bonito. Ea gustatzen zaizuen, Bastan izeneko obra hau.
Mila esker. Orain Bilboko udal txistulari bandak eskainiko ditu bi obra. Lehendabizikoa, zaharra, fandango zahar bat da. 20. mende hasieran ezagun egin zena, txistulari virtuosoen artean. Eta guri iritsi zaigu Luis Aranburuk egindako moldaketa eder bat. Es un fandango, este primero que vamos a ofrecer, antiguo, de autor desconocido, pero bueno, la verdad es que se ha utilizado tanto en zarzuelas como en otro tipo de géneros. Es una melodía bastante recurrente que anda por el mundo y en distintos géneros. Y a los chistularis, a la banda de chistularis en concreto, pues Luis Aramburu, compositor vitoriano, pues hizo un arreglo magnífico que es el que vamos a interpretar. Eta ondoren, Ustail. Ustail, 2017 urtean, txistulari elkarteak egin zuen olako lehiaketa bat, txistulari bandarako doinu berrien komposizio lehiaketa bat, eta bigarrengo saria lortu zuen Urtzi Iraizoz Lesakako txistulari eta kompositoreak egindako obra. La segunda obra, Ustail, fue una obra galardonada con el segundo premio en el concurso que la Asociación de Chistularis del País Vasco organizó en el año 2017 de un concurso de nuevas composiciones y quedó con el segundo premio. Berez 3 zati ditu, gu 2 eskainiko ditugu, bai? Lehendabizikoa eta 3. Baina lehendabizi zaharra.
Uztail izeneko obra honen ondoren berriro ere geure sustraietara eta geure dantzetako generora itzuliko gera. Hain justu, 3 fandango eskainiko dizkigutelako, bakoitzak bere papel protagonista izango duelarik. Kurruxko, Antxon eta Pixkanaka. 3ak ere Jose Ignacio Ansorinak idatzitakoak.
Eskerrik asko, benetan. Horren bestez ba, iritsi gera azkenengo obrara, eta hau izango da Luis Urteagak idatzi zuen Rapsodia, hain justu, bigarrengo Rapsodia. Esta segunda Rapsodia de Luis Urteaga, bueno, pues junta en una misma obra obras o melodías tan conocidas como El Desafío Guipuzcoano, El Ahuesco, El Agurra, Ene Maitea, bueno, Una Habanera Preciosa, Una Kalejira al final, bueno, ba, oso obra asko jotakoa, txistularien artean, eta hau ere, ba, txapelketa batean idatzi zen, obra impuesta para el concurso de Oiarzun del año 1923. Bueno, aspaldiko kontuak dira, baina ideia bat egin dezazuen, ba, jotzen dugu musika bat, ba, noiztik datorren, eta zenbat denboran bizirik diharduten, ezta? Bueno, honekin amaituko dugu, ez aurretik eskerrak eman gabe, benetan plazera izan delako, guztion izenean bainat, Aitor eta Maite, usten dut lantxukuna indezutela, eta benetan jarraitu horrela, txistuaz gozatzen, eta etorkizunean ere izango dugu aukera, elkarrekin bizitzeko eta elkarrekin gozatzeko. Zuei, mila esker, gurekin izateagatik gaur, beste behin, eta streaming bidez ikusten zaudeten ere, ba bai, etxeko epeltasunean edo txokoko epeltasunean, ba, gozatu ditiekelako, txistua, berdin. Eskerrik asko, amaitzera guaz, eta zaindu zaitezte. Mila esker, agur.
Bueno, una más y terminaremos. Como veis, vamos a tocar una pequeña tarantela de Pedro Fernández de Aguirre. Y con esto sí, vamos a ir acabando. Urrengo kontzertua Bilboko Udal Txistulari Bandak abenduaren 20an eskainiko du Euskalduna Jauregian. Gabonetako kontzertua bezala aurkeztuko dugu. Izango ditugu ahotsak eta Ensemble Lux izeneko abes batzekin. Eta han ikustea, gustatuko litzaiguke. Eskerrik asko benetan, gurekin izateagatik, eta zuei berriz ere, mila esker, zuen lanagatik, zorionak. Venga, zein duz egitezte eta hurrengo arte. Agur!